Iazko irailaren amaikean, tunilka atera ginen kalera buruko osoan, lugarri bat zeru ertzean. Urriaren bateko autodeterminazioan erreferenduma. Jada egunetik gutxira, estatuaren akineria errepresioa lanean hasi zen. Dena, erreferenduma gelditu nahirik. Ez zuten lortu. Horregatik, gaur, hemen eta munduko hainbat lekutan, boza eman alizateko geure burua arriskuan jarri genuenok, eta geure eskubideak gauzatu alizateko milaka kilometro ibili genuenok, argi eta garbi diogu, urriaren bateko erreferendumaren emaitza burutu egin behar dela, ratifikatu eta aplikatu egin behar dela. Bozkatu genuen eta irabazi egin genuen. Inoiz ez diogu elkarrizketari uko egin, eta ez diogu sekular eginen. Beti izan dugu negoziatzeko eta hitz egiteko atea zabalik. Baina hori bai, etorkizunerako edozen estrategiak uste sendo honetan errotu behar da. Errepublika sortzea ez dela negoziazioen bidez lortuko, alde bakarretik baizik, autodeterminazio prozesuei dagokien bezala, eta antolaturiko herritarren laguntzarekin. Ez dago beste amaiera posiblerik, eta hori dela eta zera ulertu behar dugu. Estatu egitura nagusia, garrantzitsuena, oinarrizkoena eta benetakoena jendea bera dela. Elkarrekin mobilizatua eta estatu puro delakoa aldatzeko deliberaturik. Jakitun gara, herritarrei ahotsa ematearen ondorioa, presonderia, erbesteratzea eta errepresioa izan direla. Eta ez gara inoiz nekatuko, preso politiko guztien askatasuna eskatzeaz. Izan behar dugu, soilik errepublikak ekarriko dituna etxera. Soilik errepublikak gauzatuz bermatuko ditu presoen askatasuna, erbesteratuen itzulera, tauzipetu guztien gaineko mehatxuen desagertena. Ekintza batasuna berreskuratzeko ordua da. Eta dauden eragile errepublikazaleen anistasunetik, abiaturik, urriaren bateko agindua lehenbailein gauzatzea, ahalbidetuko digun estrategia berria sortu behar dugu. Erreferendumaren agindua betez, errepublika aldarrikatu zutenek, zerretik ez zuten aginduari burutu azaldu behar digute. Zertan utxegin genuen, geuke bai, jakin eta partekatu barenek ez egonen gara prest, eta oztopo berberetan estropozu egin genezake. Botan kutsak defendatu genituen, eta zer gertatu zer jakiteko eskubidea dugu, garrastasunik gabe, lasaitasunez. Katalunian Errepublika burutzeko debekoa dugu, gizarte zibil sendo, prest eta mobilizatua dugu. ANZ sendo bat dugu duruan, oztopoak gainditzeko eta herritarren helburua lortzeko prest, independentzia Errepublika Katalana. Eta 2019ko udal hauteskundeak mugimendu independentistak botere tokiak betetzeko aukera da. Zazpi urtean kalea kunkuru betetzeko gai izan gara, eundaka hautesleku defendatzeko gai izan gara, baldintzarik txarrenetan boza eman izateko antolatzeko gai izan gara. Inor zalantzarik du ez garela Kataluniako Errepublika burutzeko gauza izanen. Inoiz ez gara gailurretik hain gertu egon, baina badugu oraindik ibiltzeko tarte bat. Izan gaitezen itxaropetxu, zorrotz, eskuzabal eta saiatuak. Gauden azken tarterako prest. Askotan erakutsi dugu. Atzerako urratxik ez, zalantza gehiagorik ez. Urriaren bata egin genuen eta orain Kataluniako Errepublika eginen dugu.